Euskal Herrian merezi da dela, garbi zainketia. Nikura bezala, berak ni behar nahu maitatik. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Izen ordaina, izenaren ordezkoa, izena ordezkatzeko erabili ohi dugun izen mota berezia da. Izen ordainak izenaren funtzioa betetzen du. Izenaren funtzioa betetzen du bai, baina baditu zenbait berezitasun. Esate baterako, izen ordainak ezin du ez mugatzailerik ez adjektiborik hartu. Mutil eder batek ekarri du. Izen ordainak era askotakoak izan daitezke. Batzuk pertsona izen ordainak dira. Pertsona jakin batzuei egiten diete erreferentzia eta arruntak edo indartuak izan daitezke. Indartuak. Neu, eu, bera, geu, zeu, zeuek, eurak. Arruntak. Ni, i, gu, zu, zuek. Eta ez aldago pertsona izen ordain arruntik hirugarren pertsonarako? Ez, euskaraz ez dago pertsona izen ordainik hirugarren pertsonarako. Euskaraz hirugarren pertsonarako erakusleak erabiltzen dira. Beraz, arruntak ni, i, hau hori ura. Gu, zu, zuek, hauek, horiek, haiek.